bain Fontes Lingue Baskon umen argitaratu den lan sorta horretaz, eta hiru zatitan azalduko dut, ezta? Batetik pixkat deskribapena, edo gauza aspektorik nabarmenenak, zein iruditzen zaizkidan, gero kritikagarriena zer ikusten dudan, eta gero itxaropenerako argi izpi bat nun ikusten dudan, ezta? Danetatik baitago. Orduan, deskribapenaren aldetik, deigarriena izango litzateke, sorioneku, inskripzioko sorioneko, afortunado, sorioneko bezala interpretatzea, hori ja lurra eman diote, behin betirako. Lehen hori zalantzan jartzen zuten, baina oraingoan Lakarra jaunak hitz egin du, bakizue, Lakarra dala momentu hontan euskal filologiaren arlo horretan buru eta erreferentzia danontzat, eta Lakarra jaunak esan du zorioneko itzulpena ezin dala inondik inora egin. Hainbat arrazoi eman ditu, batetik oso modernoa dala, zeakin lotzen du, Larramendirekin, hortikan Larramenditik aurrea, 18. mendean hasten dala hori erabiltzen, hori baino lehen ez zala erabiltzen. Bi hitzetan zori honeko esan da, zehoze zartxogoa da, badu pedigri pixka bat gehiago, baina hala ere, bere iritzia da, ez da hola. Eta, beak esaten baldin badu, harrigarriena da, ze gertatu dan orain arte, eta nola, Lakarra eta Gorrotxategi, ustez, koordinatuta lan egiten dute, ez da, orduan, hori da oso ondo ulertzeztana, ez dakigu, intrahistoria hori, ez dakigu ze pasadan, edo hasieratikan bat ez diren etorri, eta bat, hori argitaratu beharraz eoskortu dan, eta atera dun bestearen iritziaren kontra, edo ez dakigu, intrahistoria hori ez dakigu, baina, denbora hau pasata gero, ja argita garbi, Lakarra isilik egon da orain arte, ez du txintik esan, eta orain, argita garbi esan du, hori zorioneko bezala, zorioneko afortunado bezala ezin dala itzuli. Kontua da, urte bete zai egon da gero, hori baino ez duela esan. Hori ere deigarria da, ezta? Eta, deskribapen horretan, aipatu beharrekoa, nola ez duen aprobetxatzen, behin hizketan hasi horri buruz, zerbait gehiago esatuko. Hori bakarrik esan du. Zorioneku ez da zorioneko. Punto. Eta hortxe, planto egin du. Orain arte, bere isiltasunak, bain ikusten dugu, esan nahi zuela, etzegoela ados zabaltzen ari zenarekin, agian, orain ere, isilik jarraitzeak, testuaren gainerako parte guztiez, agian esan dezake, orain argitaratu denarekin ere, ez da torrela bat, baina ez dakigu. Hor egitzen du pixkate misterio kutsu horrekin, batzutan kritikatu izan dugu, zientifikotik baino teologikotik hurbilago dagoen misterio kutsu hori eta isiltasun horrekin, baina hori da momentuz argi eta garbi esan dezakeguna. Gero, ze esango genduke? Bigarrena da hori zorioneko bezala ezin itzuliaz aparte, testua ez dagoela euskaraz edo euskara arkaikoaz. Edo euskara arkaikotzat jo daitekeen hizkuntza baten. Hori ere oso deigarria da, azkenian Iberiera ez dala hasieratikan esan zuten, ez duelako Iberiaren tankerik, eta Iberiera oso ondo dokumentatuta dago, testu asko daude, eta orduan nahikoa da konparatzea, esateko beida, hau lau aldiz ateatzen da hitza beste inskripzioetan, hemen ere ez dago horrelako hori, ez du antzik. Zeltiberierare ez da, nahikoa ezagutzen da. Orduan, klaro, deskribapen hauetan deigarriena egiten da, hau hizkuntza baskonikoa da, baskoiak bizi ziren tokian zegoelako, eta ez dakigu euskeradan, euskerarekin aide den hizkuntza bat den, ez dakit, espainola eta latina zehatu dute, ez da? Ejemplo bezala, agian euskera espainola da, eta hau da latina, lotura bat dago, baina oraindikan ezin dugu esan, total, ez dakigu ezer. Hori da bigarrena. Hirugarren deskribapen hontan gauzarik deigarriena da, orain testua aldatu egiten dutela. Irakurketa aldatu egiten dute.
Eta irakurketa aldatu egiten dute, nolabait konbenientziaren arabera. Gero, kritikan sartuko gara pixka bat sakonago hau komentatzen. Oain ja ez du esaten, leno esatez zutena, esaten zuela, baizik eta beste kunek, ez nez batzen, beste irakurketa bat egiten dute. Eta beraz, bueno, eta irakurketa berri honek, bide batez, euskeratik urrundu egiten du, edo euskeratik egin daiteken irakurketa batetik urrundu egiten du. Eta sartzen gaitu, limbo horretan, ez da euskera, arkaikoa, ez da iberiera, ez da zeltiberiera. Eta esango nuke, Juan Ignacio, limbo horretan bizi irauten jarraitzeko eta luzerako egoteko espektatiba guztiarekin. Alegia, ikertzen jarraitu behar da, baina esango nuke dagoeneko esandakoak argi uzten duela hau hor bai geratuko dela. Bueno, ez jakintasun abstrakto batean. Neri oso deigarri egiten zait irakurketa berriaren proposamen honek ze onespena izan duen, edo behinipin ze kritikarik eza horre kolaboratzen duen jendearen artean, ez da? Inork ez du esaten, bai, irakurketa berri bat proposatzen da, eta kitxo, ez da esaten baino ez gaude ados, edo ez, bada onarpen implizito bat bezala, ez da? Eta irakurketa berriaren hipotesi honek iskin asko ditu. Iskin asko ditu, igual hemen komentatuko ditugunak, ez da? Ados. Bueno, gehien bat, ez da filologiatik, edo gehien bat da, testu inguruan jartzetik handatozen bainazkoak, ez da? Esan lehizkenak. Esate baterako. Bueno, hau irakurketa berrian nondik dator. Esaten dute eskuan badagola zirriborro modun egindako arrakala fin batzuk, eta gero haien gainean puntzoiakin egindako txakon hilara horiek. Bai? Eta esaten dute, bilak ez diela berdin denbora guztin. Zirriborroan ematen du batzutan letra batzuk daudela, eta gero gainetik idatzi dutenean beste letra bat. Bueno, hori izaten da puntu bat edo bi punturen gora bera, bai? Letra aldatu egiten dela. Orduan, orain esaten dute, asmatu dute, teoria bat, benetan novelatikan asko daukana, eta esatu, hemen bi tipo zeuden, aurrenekoak idazten eta irakurtzen bazekien, baino zabar eta alperxa marra zan, orduan horrek egin zituen arrakala finak, eta gero lan handia zalako, ekarri zuen pintxe bat, eta hue jarri zuen kas puntzoiakin haren gainetik egiten da pintxeak etzekin irakurtzen, da gaine hau ere nahiko despistatua zan, eta orduan toki batzutan ez zuen egin, ez zion segitu arrakalari, eta Jesukriston novela. Eta novela horretan gauza importante batzuk alde batera uzten dira. Eta horregatik ni oso kritikoa naiz horrekin. Batetikan, Irulegiko eskua etzan egin 2000 urte geroago filologoek diskutitzeko. Hori importantena. Irulegiko eskua da objektu bat oso garestia, aleazioari oso berezia da. Esan nahi dut, brontzea normalean egiten da kobrea eta 3 edo 4 ziraidekin. Ziraida, estaino edo. Honek dauka ziraida 154, eta ziraidea da kobra baina askoze garestiago. Orduan, esan nahi dut, hori dirutza bat kostatu zaio hor jarri dunari, bai? Kostazitzaion duela 2000 urte, bai. 2000 eta pik urte. Eta orduan, gu pixkat testu inguruan jartzeko, ez da, gauzak ulertzeko testu inguruan jarri behar da. Orduan, zu pentsatu, gaina, dirutza bat jarri dezu, nahi dezulako, zure etxean, prestigiozko zea bat, lagunei irakusteko da hori, ez da, kajoi batean. Zintzilik dago, ez da, zure atearen gainean. Eta da, eman dezagun, ongi etorriko mezu bat, ez da? Zu gainea zea, jauntxo bat. Hoi da, elite, eta elite militarra. Dakigunez. Ez dakit esautu ikuzuen jauntxoa beratxak. Baina, zakar xamarrak izaten dira. Normalean, eta exigenteak. Eta militarra baldin baina, hoin dela 2001 urtekoa, ez zizu kontatu nahi, ze astokilo izan lehiken bere reakziotan da bere zeatan. Bale, dirutza bat gastatzen du, oitako batek, pentsatu, gutako bat gerala, jartzeko bate gainean ongi etorri, eta kalamidade batzuk etorri dielako hor puntzoiakin jartzen du ongo luburri. Eta zuk zure etxian dirutza bat gastatuta gero jartzen duzu ongo luburri, zure lagunak deskojonatzeko zutez.
Kontua da hemen Juan Ignacio fikzioa egiten ari garela. Claro. Oain dela 2001 urte ze pasatzezan ustezko jauntxo militar arekin eta haren etxeko atea ze tamainekoa zen, eta hau dena fikzioa da. Gaur egun ez dago hori inola jakiteko aukerarik. Eta noski guk hau egitea kontestua emateko balekoa izan daiteke. Baina zientziaren izenean ustezko zirriborro eta ondorengo bigarren zea eta bestea uste dut, akaso hor zientziaren izenaren matizatu egin behar dela. Eta gero, noski, beste gauza bat oso importantea, aitzatu ez dana. Eta da, hau ez da marmolezko bloke bat. Ez da nundik ekarri dezuna, eta asidia ziltzelatzen, eta hanka sartu dute zea batekin, eta janin behar dezu, ez dagolako zer eginik. Hau da, brontzesko xafla bat. Brontzesko xafla bat hartzen dezu ingudea eta mailuakin, eta tipesa pasatzen diozu. Esan nahi dut, oker haundi bat baldin badago, kas jotzezu eta usten dezu tipesa pasata bezala berriz leun, berriz ere, benetan nahi dezun ura bertan idazteko. Zuzendu egin laike, oso erresa da zuzentzea. Orduan, zuk dirutza bat gastatu eta jarriko zenduke ulertze estan zerbait zure ate gainean, erresa danian, berriz zuzendut. Ez dauka esankaik eta ez buru. Fikzioa egiten hasita, Juan Ignacio, akaso diru hain sobran duen orduko jauntxoak horrelako ez da izen bazituen, eta ez dira gertu, eta euskalo. Dena da euskalo. Bai, baina esan nahi dut, ezin dana da, badaude horren kontrako logikak esaten dituen hainbat gauza. Orduan, ez da hori esatea zertarako eta Iberiari arrimatzeko, nik proposatzen dut gogo eta ze gertatuko zen olako novela bat egin bagendu euskarari gehiago arrimatzeko. Eta euskaratik interpretatu ahal izateko konbenientziaz olako histori bat asmatu. Seguru nago inorke lukela egingo. Eta horrek planteatzen digu baitare kuestioa, ze presio egon daiteken mundu akademikoan, nik uste presio bat badagoela, aipatze ez dana, baina presio bat badagoela, hemengo irakasleen aldetik, milenarista euskaldun hartaburutzat hartuko ote dituzten beste tokitan, esaten baldin badute hau edo bestea euskara dala. Nik uste badagoela olako presio bat, zatik beste aldea ez dagoena. Euskaratik aldentzeko novela bat asmatu, eta ez dago problemarik. Hori bera egin balitz, euskaratik errazago edo garbiago gehatzen den testu batera iristeko, nik ez dut imaginatzen. Hala ere Juan Ignacio hemen badago, uste dute, bikotasun bat, dualtasun bat, azpimarratu behar dena, nik ulertzen dut horrelako ikerketa baten aurrean, edo aurkikuntza baten aurrean, duela urte eta piko eskatzen zuten zuhurtzia eta ardura hori, ulertzen dut. Ulernezake, gehiago ulertuko nuke, baldin eta ez palitz, zuhurtzia eta ardura hori faltatu, esaterakoan, sorioneku jartzen du hemen. Orain, eta barkaidazue, pixka bat ziritik aritzea, baina, kamisetak, tatuajeak, abestiak, merchandising-a, eta erridikulu hori, nor jaso behar du? Bai. Zer esan dugu, publikoki eta mundu osora, sorioneko jartzen du hemen, aditu horren, ondoko mailan dagoen adituak urtebete beranduago esateko, sorioneko ez duela jartzen. Eta badirudi hau esatea, jode, eske zientzia, eta ze zientzia? Ze zientzia zari gara? Gure komunitate linguistiko txiki honetan, aditu komunitate are txikioagoa dugularik, ez dira gai izan, erabakitzeko publiko egin aurretik sorioneku bai ala ez jartzen duen? Ez dut esaten ja? Eskuaren gainontzeko testuarekin, hurbilketa iberiarrera euskarara edo nora egin. Nik ezin dut horren inguruan iritzirik eman, baino gaztari bezala eta gizabanako bezala, eta euskaldun bezala, agertu zaizkigu, instituzionalki, diru publiko askorekin ordaintzen ditugun ikerketa eta sistema publiko horren arduradun gorenak, 2 urtetan, justu kontrako esatea. Norbaitek erantzunkizunen bat eman barko du hemen. Eta ez dizu galdetu, erantzun bat honen inguruan, hausnarketa bazen, eta hortxe utziko dugu. Bai. Bueno, nik uste ulertu behar dela, giroa oso zaila dela. Giro oso zaila da. Kontu hauek oso, sentiberatasun handiko kontuak dira. Adibide bat jartzeagatik. Nik ezagutzen dut Euskalduntze Berantiarraren teori famoso horrekin. Nik ezagutzen dut Euskalduntze Berantiarraren teoriaren alde egiten duenik, gaiztokeriz eta bere euskara fobiaren ikuspuntutik. Ezagutzen dut horrelako norbait.
Baina ezagutzen dut baita ere Euskalduntze Berantierraren alde egiten duen euskaltzalerik, iruitze zaiolako dagoen evidentziekin, bea konklusio horretara iristen delako. Eta ezagutzen dut Euskalduntzen Berantierra aipatu eta sufritu egiten duen lagunik ere, benetan bere euskaltasunari labankada bat sartzea bezala bizitzen duenik. Karo, osagarri horiekin ze potaje ateratzen dezu. Ezin diakudeatu elkarrekin. Orduan, ulertu behar da, kontua oso zaila dela. Ni beste konparazio bat egiteko gatzen izan entrenatzaile, futbol entrenatzaile, zenbat ordu, preparazio fisikoa ikasten psikologia, jokalariek ondoa emateko, ikasten preparazio teknikoa, ikasten taktikak, beste ez dakit zenbat tokitako futbol partidak ikusita bideoak eta orduk, eta erabakitzen du Pepito jartzea Juanitoren ordez. Bai? Eta orduan, joaten da tabernara eta 4 baso erdi hartutako batek esaten dira. Ez daukazu ideik, Juanito, Pepito, baina askoz hobea da. Pixka bat nik uste hemen gure komunitate filologikoa hola sentitzen dela. Hemen jende asko da, bate jakin gabe, inor baino gehiago dakila usten dunik. Oain pentsazazue, egoera hortan, entrenatzaile horren kasuan, pentsazazue, Pepito maite mindu iten dela. Eta neskak ez diola segitzen, eta deprean sartzen dela. Eta orduan, hasten da bere errendimentua gesten, eta ikusten du burua pixkat behartuta Juanito jartzea. Eta horren gauza pentsatzen du, jongo naiz tabernara, etorriko zait 4 baso erdi handakonek, eta esango dit. Ze esan izunik, eta zuzen bako horretzen dezu, komisio eman beharko iazu. Egoera pixka bat hori da. Orduan, ni pentsatzen dut, eta ja sartuko nitzake esperantza izpin. Bai, pixka beharko dugu esperantza. Bai, ni pentsatzen dut, nik ez dut esaten, guain esan behar da nik, orain arte garatu dugun modelo teorikoa eta berrera ikipen teorikoak gaizki daudela. Eta revisatu egin behar ditugula. Ez. Agian datorren urtean ateratzen da beste testu bat, eta perfecto ezkontzen dena aldez aurretik dauzkagun asuntzio teoriko horiekin. Orduan esango dugu, hau bai euskera da, eta bestea etzan, eta bestea ez dakiz zertzan. Baina, aukera izan dugunean, datu berriak atera deianean, bitik bi, batean Iruña Beleian erabaki dugu faltsuak zirela, eta orain bestean erabakitzen dugu hizkuntz misteriotsu bat dela, orain arte berririk inun zegoena, ezta? Kontxo, pixka bat, txiki bat, hor tripan zehatzeko, eta, igual, isilik, diskrezioz, ez dugu esango modelo hau hilda da honik, ez da gutxigo ikan, ez da pentsature, baino, agian iritsi da momentua, petiko miten esateko, hemen zerbait egon daiteke, naiz eta 180 ondo egongo dan, entrenatzailean esaten deguna, ez da? Baina igual depre pixkat jarri zaio, zehozen gatikan, igual koska txikiren bat dao nun baiten, ez da? Nik batzen naiz, oindala urte pare bat edo, neutrinoak bilatzeko esperimento bat dao Italin hor, ez dakit zenbat, 2 kilometro lurpean, eta egun batean hasi ziren, detektatzen neutrinoak sekula ez bezala, eta gaina, ordu arteko teori guztik hankaz gora jartze zituen modu batean, ez da? Ez dakit zenbat hilebete erotzen ibilita gero, azkenien zan, entxufe batek kontakto txar bat zaukela. Txan nahi dut, izan daiteke hori ere, baina kontxo, bitik bi... Nik ez dute Juan Ignacio Iruña Beleia meloia zabaldu nahi, ez da gutxe horik ere, badakit oso gai mingarri izan dela hainbat esparrutan, eta baina ez duzu uste Iruña Beleia meloi hori zabaldu nahi ez izanak eragina izaten ari dela ikerketa honen eta tesi hauen inguruan? Nik sinisten dut hor dabilen jende guztiaren edo illa guztiaren borondate honian. Eta ni sinisten dut hor, Euskal Herriko Unibertsitateko eta Nafarroko Unibertsitateko filologoak eta benetan sinisten dutela garatu den modelo teoriko hori berregaikipenak egiteko eta hori benetan zuzena eta sendoa dela. Sinistuta daude, goitik beraino, eta asko dakite. Oain, horrek ez dukentzen, koskan bat edo beste nunbaiten egotea. Eta ni pentsatzen dut, pentsa dezagun, 3. bat aterako balitz eta ura ere
hizkuntzez ezagun bati zehatu behar badin bai, zenbait eta gehiago atera, estatistikoki orduan eta defenda ezinago da. Hori, eta momentu batean pentsatzen hasi beharko da. Bueno, agian zerbait begiratu behar dugu. Izan ere, aldizkari hontan netzako lehen aldia, ez dakit, agian ez da lehen aldia, baina nik lehen aldiz irakurri dut aldizkari hontan, ez dugula uste eta ez da gure ondorioa, Kristo aurreko lehen mendean azaltzen den dokumentu batean, hitz guztiak gure berreraikipen teorikoen araberakoak izan behar direnik. Ontxo, bueno, lehen esaten un esperantzako izpia, ez da? Bueno, hau da, zentzuna, bitik bi, agian hasi beharko gea pentsatzen besterik gabe, gogoeta egiten nun egon daiteke, esan gabe hau gaizki dago, ez, baina agian nunbaiten, entxufe batek kontaktu bat daukan nunbaiten, Eta, bueno, hoi segura asko pentsatzen gazteen errasago dala, gutxigo lokaztu dialako, aurreko kontu horiekin, gazteen aldetik etortzea, zaharren aldetik baino, ezta? Baina, bueno, ez dakit, beste ejemplo bat, estadistika sartzegatik, ezta? Aipatzen da baita ere, nik noizbait nire interpretazioa egin unian, esan nun, nola, deigarri zan, hitz guztiak Pirineotako euskerakoak izatea, ezta? Etzien... bostetik bost. Eta norbait, aipanmen bat egiten dute, bueno, olako gauzak, ez dute balio, zeren badakigu leno euskera batua zegoela. Hori da, teoritako bat, eta oaingo dialektalizazioa lehenago ez zegoela. Bueno, hori estadistikoki, badakigu, baldin baituzu, ruleta joten baldin bazea, eta bola gorriak eta bola beltzak, bola ez, leku zeap. Bost aldiz gorrilla segidan edo bost aldiz beltza segidan ateratzeko probabilidadea da 128 artean. Hemen berdin, hemen bila joan gabe, tesi bat demostratu nahian joan gabe, besterik gabe iztegira jo eta taka. Dauden bostitzak, bostak dira ekialdekoak, Pirinotako euskera. Bueno, pues hori horrela izateko, modu aleatorioan jota, hori horrela izateko probabilitatea da 128 artean. Bueno, zuri, bale, baina ez zegoen euskalki garai hartan, eta da euskera, bale, aukera bat dezu, 128 artean zuzen egoteko, baina, bueno, pues ez dakit, agian zerbait errebisatzen hasi behar da, zenbakiek aginduta, ez da? Eta hor, zientzia eta zorroztasuna, eta, bueno, asko gustatzen zaie, zientzia eta zorroztasuna aipatzea, esan ez bezala zientifikoa gugea, eta beste gauzak esaten dabiltzanak ez dira zientifiko. Eta, bueno, neurri batian nik ustet zorroztasun zientifikoa baino metodoa dutela oso zorrotz landuta. Beren metodoa dago oso zorrotz landuta, hori egia da. Baina zorroztasun zientifikoa demostratzen da, datuak zure teoriarekin kontraesanean daudenean, zure teoria eraldatuz edo errebisatuz. Ez datuak ukatuz. Eta alde hortatikan, eztabaidagarria da, edo zientifikotasun izen hori, bueno, en fin, bi bakarrik dira, baina arte bitan azaldu dira, olako dokumentuak, bueno, nire ados nago, pixkanaka hasi, gogo eta pixka bat egiten, isilpean, nahi baldin badezu, zai, aber hirugarrena ze ateratzen den, eta noski, hirugarrena ezingo bagenduke interpretatu, badakizue, probabilitateak, berbi izan beharren, gero berriru, ja, gero eta sinesgaitzago izango da, eta gero eta sinesgarriago izango da, zerbait errebisatu beharra. Baina, bueno, ni ados nago, egoazen hirugarrena itxuitea, eta bitartean, diskrezioekin, eta, bueno, hasi gaitezen pixka bat pentsatzen, koskan bat edo beste nun egon daiteken, ez da, modeloan. Eta azken lau minututan murgildu gara, boletina informazioaren tartea zabaldu horretik, Juan Ignacio, baina itxaropenaren, azken kilometro honetan gaudela, badugu itxaropenerako espazio gehiago. Bai, nik uste eta horreneko gauza giroa sortzen saiatu behar garela, leheno esaten nuen entrenatzaile horrena, hori ulertu egin behar da, Pepito eta Juaniton kontu horrekin. Pertsona guztik bere egoa dute, eta, en fin,
gauzak kontuz, kotoien artean eraman beharreko kontu badala iritze zait. Baina bai, eta hor nabil, nik lagun bat badet, nire lagun rigorista esaten diot, botatzen dituten hipotesi guztiak hankazgora botatzen izkitenak, baina oso lagunak, alare, eta da Ander Ross, enoskera taldeko kudeatzailea eta arduraduna. Eta hortxe gabiltza, ia saiatuko gean alde hortatikan, zerbait honen inguruko debate baino, debate petikomiteko, isilpeko edo erdi isilpeko debate bat pizten, ez da, gai honen inguruan. Nik uste oso importantea dela. Gero ez dakitze konklusiota iristeko, agian gero iristen ga konklusiotara eta konklusioak die oraingoak, eta ez hau perfecto dago, eta ez dago besterik, baino planteatu bainepit nik uste kezka edo zalantza planteatu egin behar dela. Juan Ignacio Artxoaga, zabaldadila eztabaida hori zabaldu behar baldin badu, baina behintzat eskertzen dizugu, gurera, zure iritzia eman eta pixkate gauzak nolabait kokatzen saiatzea, zai jarraituko du, zer gehiago jakingo dugun urrengo hilabeteetan, urrengo urteetan, aurkikuntza gehiagoren esperoan, nolabait kontrastea egiteko, aurkikuntza gehiago izango direnaren esperantzan nonbait, baina momentuz, dakiguna da, duela urte bete esan zigutela, hemen Sorioneku jartzen du, baino hau ez da euskeraren tankerako ezer, orain dakiguna da, Sorioneku ere ez duela jartzen, eta hau ez dela euskeraren tankerako ezer, gutxu gara bera. Eta... azken gauza bat, lakarrek esaten duenean Sorioneko afortunado ezetz, baino lotzen du euskerarekin alare. Lotzen du, guk oaindala urte bete batzuk, zori heldu hitzarekin, beraz, euskera igual, akaso bai, euskera akaso bai, baina Sorioneko ez da. Ez zori suertea, baizik eta zori heldua. Helduta, sasoi honeko interpretazioaren alde. Batzuk joan den urtean hori esan zenutenean, egur goxoa jaso zenuten, Nik egurrik ez bat, jaso, Bai, jaso duzu. Bai. Ez daiz enteratu. Hori beste kontua da. Juan Ignacio Artxoaga, eskerrik asko eta laizter arte. Oso ondo, urren arte.